Azaroaren 20ko hauteskundeetan gertatuko dena erabakitzear dago oraindik. Azken momentura arte airean dago eserlekuen banaketa Eusko Jaurlaritzak egindako hauteskunde aurreko azterketan berdinketa aurreikusten baita EAJ, PSE, PP eta Amaiur alderdien artean eta 4-5 eserleku ematen dizkie lehenengo hiruei eta 3-5 laugarrenari diputatuen kongresuan. Inkesta erantzun zutenen artean 163%-uk uste dute Mariano Rajoyk PP-ren hautagaia izango dela Espainiako presidente berria azaroaren 20tik aurrera, naiz eta Alfredo Pérez Rubalcabak politikoen artean nota altuena jaso zuen.